eskerrak emateko unea denez, ezin dugu ahaztu ere gure konpartsakide guztiak. Bilboko konpartsetako lagunok, bihotzez, eskerrik asko. Creemos que es importante tomar conciencia y transmitir a las nuevas generaciones de bilbaínos y bilbaínas que Aste Nagusia no ha estado aquí siempre. Esta fiesta y este modelo festivo del que tanto podemos presumir no vino sola, fue necesario traerla. No hemos pretendido aquí hablar de la Aste Nagusia en general, sino recuperar la memoria histórica de aquella época a través de un viaje a las raíces de una Aste Nagusia que emergió del movimiento popular. Txupinera andereak, Pregoiderik jauna eta andereak, zuen baimenaz? Zuekin, Amets Nagusia. Uste dut, inoiz ez dudala une hau unkitu gabe bizitzerik izan. Zuokin, guztiokin akordatu gabe. 11 urte eman ditu zuen bizaiak arakatzen. Besarkada konpartitzen eta malkoa irri bilakatzen den momentuaren zain egoten. Baliteke, zuetako batzuk nitaz gogoratu nahi ez izatea, baina aspalditik ezagutzen dugu elkar. Gaurkoa bezalako egun batetik, bat batean ostera ere, bizirik sentitu nitzen egun hartatik.